heldu da ikasturtea eskertzeko momentua. Agurtzeko momentua da, baina bereziki eskerrak emateko. Lehenengo eta behin gure ikaslei. Ikasturte osoan langile bidea, langile finak, eta bereziki, azkenengo txanpa honetan. Txanpa gogorra, momentu gogorra, baina ausartak izan dira. Familiei ere bai, eskertu behar dutzi egindako lan guztia, jasotako apoio guztia. Eta azkenengoz, gure hezitzaile guztiek lantalde polita egin dugu, familiak, ikasleak eta hezitzaile guztiek. Eskerrik asko danoi, eta animo, oporrateko gauza horretik eta.